Gaiztuak, eurenako gaiztu ez gila. Eurezien, Asturias, venían presos unas mujeres más malas de su política ideal y luego otras de aquí, de Arente. Asturiasko presuak zuen komentuetan? No, Asturiasko seme-alabak. Baina kartzelara toketakon lekura. Eta bestatu ziren ondarroakoak. Baina horre ziren komunistas. Eta horreinako geiztuak ginen gu. Doen zinien, txarien terau. Hor bego. Pelikula maten jau, Egin mideula. Hain bideuela. Baina osan daue prohibidu mideula. Guzurrak zaten. Horre pasagen duen, 3 kartzelera egonaz ni. 3 kartzelatan? Baina. Baina preso ez. Ez. Horbe ekonomatu gauza saldu, badakitzu zelan ekonomatu egoten dien kartzelan. Osea, gauden, Santanderreko kartzelan egon zinen, ekonomatuan? Ez, txen. Santanderretik itorren zen, Santurranera. Kartzelan, handra bakarrik, bere ometxuakin. Oguntza duzu, ze urte izango zan hori? Ze bat? Ze urtetan izango zan? 36. El año 36. Creo que sí. Da ahora hondo. Gerria, zizen urtean? A 36, no tengo apuntado, no sé. No me hagas caso. Después de la guerra. Gerran oiartzun ez zautzela. Bai. Da gero oiartzunik, Santanderrera. Oiartzunik ona. Ona. Hemendik Santanderrera.